Lanez beharri dagokionez. Bost egunetan hiru langile hil dira Berriobeitin, Azkoienen eta Igantzin. Eta alare egon dira baita ere istripularri ugari, horregatik lehenik eta behin bihari nahi diogu gure babesa eta elkartasuna biktimei, haien familiei eta lankidei. Eta eskatzen dugu egin daitezela ikerketa sakonak argitzeko zer gertatu den, eta argitzeko egon daitezken ardurak ere bai. Eta hortik aurrera hemen elkartu gara salatzeko politika publikoak lan osasunez direla egokiak. 2012-tik ona lan istripuak igo dira 130. Lan istripu edo laneko heriotze ugari gertatzen dira enpresek segurtasun neurriak jartzen ez dituztelako, eta hori kontrolatzea egin behar duten lan ikuskaritza eta lan osasun institutuak kolapsoan daude. Eta hala ere, Nafarroko gobernuak egiten duena da baliabide publikoak bideratu elkarrizketa sozialera, bertan parte hartzen duten eragilei eta patronala barne. Horregatik eskatzen dugu aldaketa sakon bat, eta azkenik dei egiten diogu ere Nafarroako langileriari antolatzera lan baldintzak hobetzeko, hori izango delako seguraski aurrerantzean lan ezbeharrak saihesteko neurri egokiena. Honek, datu hauek erakusten ari digu sarraski badagoela, langileen aurkako sarraski bat, eta gaur etorri gara ona markatzera arduradun politikoak. Hemen Nafarroan Txibite Andreak da arduraduena honen neurria jartzeko, ez ditu politikak egiten, eta eskatzen diogu neurri sakoneko neurriak ezartzea, sakoneko arazoa denez. Bidaltzen ari dioten mezua Urkulluk eta Txibitek bada, patronalari bidaltzen dion mezua da, bia libre dutela langileak hiltzen jarraitzeko, ez dute sekulako ondorio hori jasatzen, ez diete prebentzio legea betearazten dien dizkieten neurriak esartzen. Eskatzen diogu ere bai lan inspektore gehiago kopurua handitzea eta haien kompetentziak ere handitzea, ikusita gaur egun Euskal Herrian 15.000 polizia inguru daudela, ez? Gu geu ditugun betebeharrak betetzeko ardura dutenak, eta nola ez dugu ulertzen nola ez dituzten ikuskaritzako langile gehiago eta lan osasuneko arloan neurri eta jende gehiago jartzen, horretarako lanean enpresariek eta patronalak duten bete beharrak bete ezatela.